Langileak mobilizazioa egin dute Gasteizen lan istripuak asko izan direla salatzeko. Mikel Klaber. LAB, SK, Estilas, N eta 3 sindikatuek urtarrilean Euskal Herrian gertatutako 9 lan istripu mortalak salatu dituzte gaur egindako elkarretaratzean. Urte hasiera latza izaten ari da lan istripuei dagokionez. Sindikatuek azaldu dutenez, 2008tik 1000 izan dira Euskal Herrian lanean hildako pertsonak. Istripu hauek patronalen urranketengatik eta instituzioen utzikeriagatik gertatzen direla salatu dute. Neurri preventiboak betearaztea aldarrikatuz. Euskal Herriko ekialdean tenperaturak azkarrago igotzen ari dira mendebaldean baino. Klima aldaketarako Europako Batasunaren Kopernikus zerbitzuak 1979tik bildutako datuen arabera, Euskal Herriko hiri eta herrietan 1,2 eta 1,7 gradu artean berotu dira temperaturak eta joera bera dago toki guztietan, hau da berotzekoa. Ez toki guztietan ordea. Ekialdean gehiago eta azkarrago berotzen ari dira temperaturak mendebaldean baino. Kiroletan, 5. urtez jarraian Atletik Espainiako Kopako final erditarako sailkatu da Bartzelona mendean hartuta. Partida estua izan da, Guruzetaren lehen minutuko gola Bartzelonak beste 2 golekin irauli ondoren. Ongi etorri arratsaldeko albistegira. Gaurkoan Euskal Autonomia Erkidegoko jantoki zerbitzuetako gatazka izango dugu hizpide. Euskal Autonomia Erkidegoko 17 ikastetxeri jantoki zerbitzua ematen dion Serunion enpresarekin kontratua eten du Hezkuntza Sailak. Bi aldeen arteko desegite akordioa ikasturte honetan ikastetxe jakin batzuetako jantokietan izandako arazoen ondotik etorri da. Otsailaren 5etik aurrera sektoreko enpresek beteko dute Serunionek ikasturte honetan ematen zuen jantoki zerbitzua. Erabaki dela, Hezkuntza Saila bezala, Serunionekin genituen kontratuak bertan bera guztia. Badakizuen, guretzat, familiak zein ikasleen ongizatia dela guretzat importantena.
Urtarrilaren 22an, Inigo Urkullu eta Elisabete Etxanobe elkarrekin agertu ziren komunikabideen aurrean, eta Urkulluk jakinarazi zuen eurek ordezkatzen dituzten erakundeek 2 urteko epea hartuko dutela Guggenheim Urdaibai proiektuaren bideragarritasuna aztertzeko. Erabaki honek debate politikoa berotu du. Hau dela eta pantailaren beste aldean dugu Carmelo Landa. Ongi etorri, Carmelo? Arratsaldeon, bai. Aipatu dugun bezala, 2 urteko etenaldia egitea erabaki dute Urdaibaiko Guggenheim proiektuaren ardura duten erakundeek. Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak gerturatzen dabiltzan garaiotan, egin dute iragarpen hori, esaiguzu EAJak hainbeste denboraz proiektuarekin aurrera egiteko asmoa erakutsi ondoren, zer dela eta hartu erabaki hau? Seguruenik hauteskundeak datozela kontuan izan da, horrek eragina izan dezake, ezta, zalantzarik gabe. Nik uste AJ azken aldian ez dabilela oso argi batez ere kudeaketa publikoan, eta nahi izan du behar bada hor lastre apur bat kendu, ezta, horrekin. Baina harrigarria gertatzen da halako gai baten gainean, batetik nortzuk egin duten publiko hori, ezta, Inigo Urkullu eta Elisabete Etxanobe. Urkullu etxerako bidean da, batetik lehendakaritza utzi egingo du, laster, eta Etxanobe berria da bere karguan, ezta, Bizkaiko diputatu nagusia kargu estrenatu berria du. Hori batetik. Eta bestetik, gehiago izan da astelen honetan, eman duten informazioan, gehiago izan da isildu dutena, esan dutena baino. Ordan, noski, hainbat esamez da komentario sortu dira horren inguruan, ez dutelako ondo azaldu, halako 2 urtetako moratoria bat, halako proiektu baten, proiektu bitxia zen nonbait EAJan, halako proiektu baten inguruan zergatik eta zertarako hartzen duten. Beraz, lehenengo dago, horren inguruan da onkeska eta deskontzertua esango nuke, ezta? Bai, Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia eta De Solomon Guggenheim Foundationek osatzen dute Bilboko Guggenheim Museoko patronatuari begira. Patronatuak proiektuaren inguruan hausnartzeko denbora hartu nahi duela esan du eta proiektuaren bideragarritasuna aztertu nahi duela. Erabakiaren aurrean, proiektuarekin aurrera egiteko asmoa kolokan dagoela uste duzu? Proiektuaren amaia izan daiteke? Nik uste du baietz, asteartean bertan, hau hasi zen zabaltzen, eta galdetu ziguten, nire ere galdetu zidaten, nire iritzia, nik aspalditik jarraitzen dut, Urdaibairen norabidea eta martza ez da, eta ondokoa naiz gainera, eakoa, eta beraz, gai hau kutuna dugu aspalditik. Eta, klaro, kontua da, zergatik hartzen da, eta batez ere nork hartzen du erabaki hau, 2 urtetako moratoriarena. Beraiek aditzera eman dute, Guggenheim patronatoa izan dela, baina nik uste dut, kontuan hartu behar dugula beste elementu bat. Nor da benetan Guggenheimenen jabea? Solomon Guggenheim, hau da, Estatu Batuetako New Yorkeko fundazio hori, eta jendea aberatza da, ezta. Nik inpresioa daukat, ikusi dutela urte luze, eta 16 urte pasa dira kontu honen inguruan, urte luzeetan nabarmendu egin dela inguru horretan badagola oposizio handi bat. Hain justu ere, ez alferrik, Urdaibai bera, biosferaren erreserba dalako, ezta. 1984an UNESCOk erabaki zuen hain aberatza den inguru hori biosferaren erreserba izatea, eta horrek ondorio handia ditu, batetik estimazio handia eta balio handia daukan inguru bada, ezta. Eta, klaro, han bertan, ikusi badute New Yorken, Solomon Guggenheimekoek, ikusi dute hemen, herritarren oposizioa handia dagoela, gero eta handiagoa, joan den urrian adibidez, Gernikan milaka eta milaka persona manifestatu ziren proiektu horren kontra, eta gainera motivazioak eta arrazoiak argi eman da, ezta?
nik gehiago uste dut moratoria hori dela behin betirako ixteko aurrekaria. Gogoratzen badugu, halako proiektuetan edo bestelako proiektu handietan ere bai, moratoria beti izan dira, esateko modu bat, honekin ez dugu aurrera egingo, ezta? Hor Euskaldunok memoria historikoa daukagunok, gogoratzen dugu, adibidez, Lemoizen, Felipe González presidentea zela gobernu Espainiarrean, eta esaten zuten orduan, danak, esaten zuten botere guztiek, hangoak eta hemengoak, Lemoiz aurrera joango zela, baina 1984an Felipe Gonzálezek esan zuen, moratoria bat ematen dugu Lemoizeko obratan. Bueno, moratoria hori betirako izan zen. Nik inpresioa daukat kasu honetan ere, agertzen diren seinalengatik, habia behin betirako baztertu egingo dela, hau da, Guggenheimek ez dela egingo Busturialdean eta Urdaibain. Uste dut horrela izango dela. Herriko eragileek haien indarrak batuta egindako mobilizazioei esker izan daitekeela esan dezakegu orduan, ezta? Bai, nik uste du baietz, ez da, pentsa zazu, zer da Urdaibai? Euskal Herri mailan toki privilegiatu bat, ikaragarri aberatza, ez da, hor dauden padurak, hor dauden itxasadarra, Oizmenditik jaio den Oka ibaia dator horraino, eta sortzen du halako ibai eta erreka bat benetan ederra, ez da? Hor aberastasuna handia dago hegaztietan, landaretan, itsaskietan, eta bar, ez da? Orduan, Berzenter ere, hori tokia deitzen duguna guk euskaraz, hortze bertan dago, egundoko aberastasuna. Kontutan hartu gauza bat, orain esaten da, Guggenheim Fundazioak hartu du erabakia 2 urte atzeratzeko. Baina fundazio horren aurretik eta gainetik behar bada egongo da beste bat, ez da? Hor badago, eta nik ez daki jendea zergatik ez duen aipatzen, baina dago Urdaibai Fundazioa. Fundazio hori, pentsasazu, biosferaren erreserba erabaki bazen, 1984an, hau da, duela 40 urte, ez da gutxi, horren inguruan patronato bat dago. Patronato hori, Urdaibai Fundazioaren da, eta 23 partaide dauzka. Partaide horietatik, esan behar da, ardura zuzena dauka Jaurlaritzako ekonomia eta ingurugiro sailak. Eta hor daukagu Arantza Tapia. Zer esanik dauka Arantza Tapiak honetaz guztiaz? Badaia kontradizio bat, ekonomia eta ingurugiroa lotzen direla sail berean, ezta? Eta askotan kontradizioa sortzen dira orain hemen sortu diren bezala, halako proiektu batetik eta bestetik ingurugiroa bera babestu beharra halako toki benetan eder eta baliotsu batean. Baina, 23 partaide horien artean UNESCO bera ere badago, talde ekologistak ere badaude. Orduan, Urdaibai Fundazioak eta patronatuak zerbait esan beharko dute guztionen aurrean. Eta nik uste dut, herritarrok galdetu behar dugula hori. Hemen fondoko arazo badago, ez da? Instituzio desberdinetan alderdi politiko bereko, hau da, EAJ-ko arduraduna daudenean, batzutan funtzioak nahastu egiten dira. Eta hor nahazten da, eta saku berean sartzen dira, Urdaibai Fundazioa bezalako instituzio oso garrantzitsu bat horren babeserako, eta gero Guggenheim Fundazioa edo patronatoa. Ez dira gauza bera, eta interesak ere ez dira berdinak. Orduan, herri mugimenduak, ekologistek eta Urdaibai Fundazioa berak hartu beharko lituzke hor neurri konkretu batzuk moratoria hau behin betirako luza dadin. Eta proiektu hori baztertu egin dadin, ze arrazoiak sobera daude, ez da, nik uste dut. Inigo Urkulluk esandakoaren arabera, arduretako bat Guggenheim Fundazioaren New Yorkeko zuzendaritzak du, eta hala ere, informazio falta dela esango zenuke proiektua bera eta haren kudeak eta behar bezala ezagutzeko? Bai, noski, informazio falta handia da, eta apurka ari gara, horretan inplikatzen garenok eta ikertu egiten garenok ikusten, jadanik, proiektua horren berde egon den bitartean ere,
neurri batzuk oso kaltegarriak eta eragin zuzena dutenak hartu direla, ezta? Nik uste dut, adibidez, behar bada jente askok ez daki, baina Murueta inguruan, esate baterako kostaldearen babesa murriztu egin da. Legez, 100 metrotakoa izan behar zuen, eta horrela eskatu proiektu hau garatzeko, eta 20 metrora murriztu dute. Onduan, kalteak ja badira, ez da, kalteak eta babes faltaia nabarmen gertatzen ari da. Adibidez, informazio hauek oso importantea dira. Eta gero, ez dago zalantzarik, balako proiektu batek, claro, sartuko gaitu berriro ere turismoaren alternatiba, bueno, azken aldian oso kuestionatuan. Ez da, kontura zaitez Donostian eta Bilbon bertan, da hainbat tokitan Euskal Herrian, nolako kezka sortzen ari den, gure ekonomia batzuk nagusiki eta esklusiboki turismoaren inguruan kokatu nahi dutelako. Eta biztan da Guggenheim Muruetan edota Gernikan edota oroar Urdaibai kokatze horrek, ideia horrek, batez ere bultzada hori daukala, ez da turismoarena. Claro, turismoa oso invasiboa da, eta egundoko kalteak sortzen ditu berez, baina eske gainera, halako toki batean kokatzen baduzu, baina kalteak ari dira gertatzen. Beraz, moratoria hori izan behar da, nik uste dut, nahi eta ez, da bultzada hori eman behar dugu, herritarrok, adituok, jende guztiak, izan behar da behin betirakoa, uste honik. Herritarren mugimenduak aipatu dituzulen ere, Lemoiz ere aipatu duzu esaterako, hor dugu ere Guggenheim Urdaibai Stop plataforma, plataforma honek ez du bat egiten proiektua behin-behinean gelditzarekin eta proiektua gaizosteko erabakiaren atzean, proiektuaren aurka duten herritarrak eta haien argudioak entzun direla uste duzu? Nik uste baiez, ez da aitortu nahi hori, baina nik uste dut hori izan dela azken finean neurri honek atzean daukan benetako arrazoia. Lehen komentatu dizut, hemengo garrasiak batzutan oso urruna llegatzen dira. Eta ez bakarrik garrasiak ni badaki plataformatik zuzendu zaizkiola, Salomon Guggenheim Fundazioari berari, ez da, salduz ze gertatzen ari den, ze ondorio daukan horrek eta. Nik uste dut, sensible minimoa daukan edonok ikusten du, benetan barbaria itzela, astakeria, kirtenkeria ondia dela, halako proiektu bat, gauzatu nahi izatea inguru horretan, Urdaibain. Beste kontu bat da, lehenagotik ere nahiko baztertuta dagola eta bertan bera utzita dagola inguru horretako garapena, ez da, Busturialdearen garapena, hor untziolak egon dira, Muruetan, hor halako industria astarna batzuk utzi dituzte eta hor daude. Hori guzti hori, konpondo egin behar da batetik, erretiratu behar da, astarna sarra direnak eta balio gabeak, eta gero, ekonomiko-soziala den garapen egoki bat bultzatu behar da, eta hori plataformak ere argi esaten du, inguru horretarako. Baina ez, hain justu turismo invasiboa, hori da guztiz kaltegarria, ez da. Da nik uste dut, entzun direla zalantzari gabe, da eragina handia dutela. Ez dute, aitortuko behar bada, baina hori horrela da bai. Plataformatik adierazi dutenez gainera, esan dute ezinezkoa dela Urdaibaiko proiektua aurrera eramatea, gaur egun indarrean dauden legeekin. Hau egia da, legez kanpokoa da? Hola da, horrela da, dudarik gabe. Bueno, hor daukagu Euskaldunok arazo bat. Gure kostalde guztia ez dago gure eskuetan. Estatu mailan dago kostalde osoaren babesa, ezta? Baina babes horretarako arauak atera dira, aspaldi. Darau hoien barruan esate baterako, legez kanpokoa da, hain justu ere, ez duelako zaintzen, ez duelako bermatzen eta gordetzen hor dauden mugaketa, ez da, lehen aipatu dizun nola jada aldatu duten, eta hor konplizia handi bat egonda EAJ eta PSOEren artean, Madrilen aldatu dute babesa, inguru batean, 100 metrotatik 20 metrotara. Hori ja erasoa da, besterik gabe. Ordan, nik uste dut legeen kontra dagoela zalantzari gabe. Baina hemen batzuk legeak gainetik edo azpitik
pasatzen dituzte euren interesak hori jokoan daudenean. Da nik uste gehiago dela interes konkretuen kontu bat, lege kontua baino. Ez da horregatik nik uste dut herritarrok argi utzi behar dugula hemen legea bermatu behar direla, baina batez ere herritarren erabakiak izan behar direla nagusi kasu honetan ere bai. Interesak aipatu dituzula, hauteskundeen hurbiltasunarekin lotu duetena plataformaren bozeramaile batek eta bestelako alderdiek erabakiarekiko duten iritzira begira, EH Bilduk gonbita egin du proiektuaren luzapena eskualderako proiektua demokratikoki aztertzeko erabili dadin eta Elkarrekin Podemos koalizioak ere berriz beran duenez ere, ekainean egin beharko diren Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeekin lotu du erabakia. Beste aldetik, itxaso atutxak, Euskadi Irratian eginiko adierazpenetan ziurtatu duenez, etenak ez du inolaz ere interes elektoralekin zerikusirik. Egoera ikusirik, estrategia kontua dela uste duzu? Bai, zuke orain aipatu duzun azken hau oso deigarria izan da. Nik uste dut zalantzari gabe EAJ barruan hor badabilela zerbait. Ez da normala eta ez da logikoa Urkullu batetik, oraindik ere lehendakaria denak, hau astelenean esan da, asteartean bertan goizetik itxaso atutza ateratzea, hau da, Bizkai Buru Batzarreko presidentea bera, ateratzea esan ez hor ez dela ezer aldatzen, da guztia aurrera joango dela, eta da ia gezurtatuz, ia ez, erabat gezurtatuz Urkulluk bezperan esandakoa, ez da, hor zerbait gertatzen ari da. Eta nik ez daki zerbait hori interes konkretuei lotuta edo barne gerrei lotuta egongo den, baina zerbait argi dago. Baina orain esan duzula hauteskundena, badago kontura gaitezen beste kontu bat hor pendiente dagoena, eta da Gernikako alkatetza. Gernikako alkatetza dakizuen moduan Gorroñotarren eskuetan dago, eta hau diot aprapos zeren Jose Mari Gorroño alkatea da, baina bere anaia Iñaki Gorroño alkate ordea. Eta bigarrena batez ere Guggenheim proiektuari oso lotuta dagoen pertsona da, ezta. Eta nik gehiago esango nuke, nik uste Gorroñotarrek erabili izan dutela orain arte Guggenheinen aldekotasun hori, beraien aldekotasuna EAJ lotuta mantentzeko eta beraiek alkatetzan mantentzeko. Orain, moratoria honekin gertatzen da? Moratoria hau, seguruenek betirako izango dena, suposatzen du ere Gorroñotarrek galdu egiten dutela beraiekor modu nahiko irregularrean alkatetzan mantentzeko zeukaten faktore edo presio faktorea. Beraz, honek errebotez provoka dezake Gernikako udalean ere aldaketa bat. Nik uste dut hori izango litzatekela logikoena gainera. Beraz, aste honetan zehar gertatzen ari den Guggenheim proiektua edo Guggenheim Urdaibai proiektu frakasatu horren inguruan gertatzen ari den mugimendu horrek izango ditu ondorioak EAJan bertan, izango ditu datozen hauteskundeetan, hauteskunde kanpainan, eta baita ere seguruenik Gernikan. Egoeraren testuingurua ikusi beharko dugu aurrera begira nola garatzen den gatazka edo auzi hau. Mila esker, Carmelo Landa, gaur gurean Urdaibaiko Guggenheim proiektuaren luzapenaren inguruko analizia gurera ekartzearren. Eskerra zuei nahi duzuen arte. Nafarroan, Eguesibarko UPN-eko alkatea euskara ez dakitenak diskriminatuak daudela eta Orkoiengo alkate sozialista Alejandro Lópezek euskalduna izatea privilegio bat dela esan eta gero PSN-eko beste hautetsi batzuek euskara sustatzearen aurka adierazpen gehiago ekin dituzte ala Eguesibarren nola Tafallan. Ingurumen horretan PSN-ren zuzendaritzak Orkoiengo alkatea babestu du. PSNek Orkoiengo alkateak pasaden astean egindako deklarazioak babestu ditu, testu ingurutik ateratakoak direla esanez.
PSN-ren Eguesibarko udaltaldeko eledun Mikel Bezunarteak gazteentzat gaztelaniazko jarduera gehiago antola ditzan eskatu dio UPN-ren udalaginte taldeari. Gogoratu behar da, Zurine Peñaz Eguesibarko alkateak duela aste batzuk euskararen inguruko hitz polemikoak bota zituela udalbatzan. Tafaiako udaleko osteguneko osoko bilkuran plantilla organikoa bozkatu dute, eta PSN-ek horren aurka eginen du. EH Bilduren udalaginte taldeak administrari laguntzaile plaza batean euskarazko zebat maila eskatu duela eta. Ingurumari honetan, PSN-ek ohar bat plazaratu du eta udal hautetxion jarrerak norbanakoenak diren edo alderdiaren estrategia baten aitzinean gauden argitzeko tenorean lagungarria suerta daiteke. PSN-ren arabera, haren adierazpenak testuingurutik kanpo atera dituzte, haren aurkako eraso pertsonal interesatua gauzatzeko eta horrek ez du bizikidetza sustatzen. Testuinguru honetan, larunbat honetan, Euskal Herrian euskaraz taldeak deituta, euskararen aldeko manifestazioa eta ekitaldia eginen du Orkoienen. Udalerri honetan dagoen euskara ordenantza aldatzearen aurka azalduko dira euskaltzaleak. Izan ere, PSN-ek gidatzen duen udaltaldeak murrizketak egin nahi ditu euskarazko zerbitzuetan. Kultura gaietara goaz minutu gutxian agortu baitira Gorka Orbizuren birarako sarrera guztiak. Hau dela eta data berriak iragarri ditu abeslariak. Adi. Irten bide bat bada, ez da izango hemen, utzi gazteak bakarrik libre. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera, nire Azken albiste honekin, iritsi gara albistegiaren amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, bestela ere, badakizue berri gehiagorako sartu hamaika.eus. Atarian laster izango gara bueltan, albiste gehiagorekin 8:30. Ongi izan.